El Estado español se está hundiendo y va a hundir a nuestro pueblo. Euskal Herria ha decidido. Aquí podemos construir otro modelo económico y social. Martxoaren 29an, greba orokorra. Martxoak 17, mobilizazio eguna. Arratsaldeko 5etan, La reforma laboral nos condena a la miseria. El 29 de marzo, huelga general. Bestela, ito ingo guztioi. Gora, Euskadiko jentea, bia, lab. Arratsaldeon, eskerrik asko. Gaur ona, langileon, gazteon, emakumeon, denon eskubideak defendatzera etortzagatik. Krisia bizi dugu bai, baina ez krisi ekonomikoa bakarrik. Krisi ekonomiko, politiko eta soziala baizik. Eta dena, gutxi batzuk denon aberastasuna eraman nahi izan dutelako. Lehenengo urtean doan kaleratuko baigaituzte. Eta hortik aurrera kalte ordain minimoagatik. Enpresek beraiek erabakiko dituzte gure lan orduak nola antolatu. Lantokiz mugituko gaituzten edo lanpostua aldatuko diguten. Ez dugu negoziazio kolektiborako eskubiderik izango. Gure autua argia da. Aberastasuna eta lanaren banaketa. Sektore publikoa defendatzea, herritarrok parte hartzeko eta erabakitzeko eskubidea izatea. Hau guztiagatik, inoiz baino beharrezkoagoa dugu burujabetza politiko, ekonomiko eta soziala. Euskaldunok nolako Euskal Herria nahi dugun erabaki behar dugulako. Bide honetan, Euskal Gazteria lanean dabil biharko Euskal Herria sozialista gaurdanik eraikitzen. Denon artean lortuko bai dugu sistema zapaltzailea iraultzea. Gora Euskal Herria sozialista! Gora Euskal Gazteria! Eskerrik asko etortzagatik. 2008 krisia lortu zenetik hainbat erreforma jasan behar izan ditu Euskal Langilegoak. Lau erreforma. Lehenengo erreformarekin gure lan eskubideak suntsitu zituzten. Bigarrenarekin pentsio bat eskuratzeko eskubidea guztiz zaildu zuten eta gure pentsioak jetsi zituzten. Hirugarren erreformarekin negoziazio kolektiborako egundoko zailtasunak jarri zituzten gure lan baldintzak erregulatu ahal izateko. Orain enpresariek bai lan egutegia, ordutegia eta lan aldaketa osoa aldatu ahal izango dute euren erabaki soilez. Botere ekonomikoa zain, erantzule politikoak zeintzu diren argi utzi behar dugu. PSOEren eskutik etorri ziren lehen erreformak, Komisiones eta UGT sindikatuek babestuta. Madrildik inposatu dizkiguten neurri hauek, baina EAJak aurreko erreforma guztiak ahalbideratu dituela gogoratu beharra dago. Nez eta orain bere burua zuritzen ibili. Langileok eraso horri gogor erantzun beharren gaude. Gure oinarrizko eskubideak defendatu behar ditugu. Oinarrizkoak diren zerbitzu sozialen defentsa egin behar dugu. Erantzun ezean, gero eta eraso bortitzagoak etorriko baitira. Erreforma honek, lan erreminaterako euskal esparrua eratzea eta bekitzea behar beharrezkoa dela erakusteko.